zer azpimarratuko zenukete zeuen Eusko Skillseko esperientziaz? Nik azpimarratuko nuna da, han ikasitakoa. Laguntasuna hori eta gehien bat izango zen, kasu honetan nire lankideekin eukidoten harreman hori eta informazio trukak eta hori. Zer ikasi duzue zuek Eusko Skills txapelketan parte hartu duzuen atal honetan, eta zuen ikasgaiarekin erlazionatutako zer gauza landu dituzue Eusko Skillseko txapelketan honetan? Gehien bat gure graduko gauza landu ditut. Egia esan, gehien landuetena izan da argi eukitzea ideiak ze gure skillsak edo probak ondo atera izateko. Nik landu dutena printzipalki izan da zerbitzariak nola konfiguratu interfaz gabe, dana komandu bitartez, eta beste aldetik bai programatzen nahiko ikasiot, IoT alde horretan. Gomendatuko zenukete zuen esperientzia hau beste ikasle batzuekiko? Bai, dudari be gomendatuko nuke, zure ikasketarako edo ikasten izan gradurako aberasgarria dalako, gehien bat eta ondo pasatzen da. Bai, nire partez bai gomendatuko nuke, ze da esperientzia oso politxa. Orain, atzera begira, nola eraikiko zenuke zure parte hartzea Eusko Skills lehiaketa honetan? Bueno, lehenik eta behin hasiko nintzen zeo zer gehiago ikusten, repasatzen. Ingone bana izango zen pixka gehiago repasau eta zentrau konpetizioan. Ikasleaz gain, irakasleok ere parte hartu dugu lehiaketan. Adibidez, Asier lehiaketa talean nire eginkizunak 2 izan dira. Antolaketa taldean parte hartu dut eta epaile lana baita egin izan dut. Azkenik, amaitzeko, azpimarratuko nuke izugarrizko ekitaldia izan dela. Beste zentroetako irakasleekin ideiak partekatzeko oso aproposa izan da. Hezkuntzako profesional bezala benetan aberatsa. Batez ere, ekitaldia barrutik nola kudeatzen den ikusi dudalako. Batez ere, beraientzako positiboa delako eta beraientzako aberazgarria delako. Porque han zaudenean da Bilbon egiten den makina erramintako feria, baina FP-arentzako eta han gauza interesgarriak ikusten dira. Eta gero ikaste prozesuari dagokionez, guztiz positiboa. Balio erantzi positibo eta handia, zango nukenik. 3 erronka eduki zituzten ikasleek egiteko, eta erronka bakoitza azkenean klasean landutako gauzak die. Oin bigarren mailan batez moldeak eta ibiltzen gara lantzen, eta berez honek die produktu mekaniko edo mekanismoekin erlazionatutako erronkak izan ziren. Nik uste ikaslentzako aberasgarria izan dela parte hartzea.